Kaixo, suagiztiko ikasleak eta irakasleak. Ana Jaka naiz, Mari Matrakak liburuen idazlea. Eta, ez dakit ezagutzen dituzuen Mari Matrakak, zerbait irakurri dezuten. Nik badazpa ere esango dizuet nortzu diren. Eta, beira, hementxe ditut Mari Matrakak, beira. Hauek dira, Mari Matrakak. Alde batean daukagu Lea, aizpa txikia, eta ondoan Noa, aizpa nagusia. Eta hemen, Mari Matrakak izenez ere ezagunak dira. Eta hemen agertzen gara egileak. Ana Jaka, ni, historioak asmatzen eta idazten dituena, eta ondoan Josu Mitxelena. Josu Mitxelena da marrazkiak egiten dituena. Eta, Mari Matrakak nolakoak dira, neska bihurri pare bat dira, abentura pilo bat egiten bizitzen dituztenak, eta beti gauzak endredatzen eta nahazten ibiltzen dianak. Baina beti oso umore honez eta intentzio honez ere bai. Gauzatxo bat ikusten dut zerari diren egiten, Gerra zikinkeriari, bigarren liburua bezala. Bigarren liburua izen hori dauka, hemen dago, ikusten, irudi berdina da, eta gerra zikinkeriari egiten diote. Ez dakizuek ere etxean, egun hauetan, gurasoi laguntzen diezuen, etxea garbirik mantentzen, eta bar. Eta Mari Matrakak noiz sortu ziren, beira. Mari Matrakak liburutan agertu baino lehen, aldizkari hauetan agertzen ziren. Ikusi, beira, aldizkari hauetan. Irria aldizkaria, eta, zer gaizki ikusten da, orain. Erakutziko dizuet Mari Matraken lehen ipuina, idatzi nun lehen ipuina. Hemen, egongo da nunbait, topatzen dudan, hemen daude. Hau izan zen, akabo oporrak hau izan zen, idatzi nun lehenengo ipuina. Mari Matraken lehenengo ipuina, hemen daude, ikusten. Oainaz gaude oporretan, batzutan ala ematen duen arren, baina, zuek aprobetxatu, egun hauek etxean egoten. Ni ere aprobetxatzen ari naiz, ze guain ez dut lanera joan behar eta ipuin gehiago idazten ari naiz. Eta hori izan zen lehenengo ipuina, baina aldizkari honetan beste ipuin pilo bat egin ditut. Beira. Beira zenbat aldizkari, hauetan guztietan daude Mari Matraken ipuinak. Bakoitzean bat. Así que pentsa zenbat ipuin idatzi ditugun elkarrekin Josuk eta bio. Nik idatzi eta berak marraztu. Liburuak erakutsiko dizkizuet orain, beira. Hauek dira orain arte atera diren Mari Matraken liburuak. Hau da lehenengoa, Gugara Mari Matraka, gero atera zen bigarrena, Gerra zikinkeriari, gero atera zen hirugarrena, Problemak biderkatzen, gero atera zen laugarrena, Astindu gorputza, eta besterik ez. Gauza da, badakizu zer gertatu den? Bosgarren liburu bat ere eginda zegoela. Idatzita, marraztuta eta dena. Baina koronavirusagatik, inprentan dago, ezin da kalera irten. Espero dut laster kalera irtetzeko aukera izatea eta bosgarren bat izatea, ze oso abentura politak dira. Beira, liburu bakoitzean daude abentura ezberdinak, ez dakit irakurri dituzuen, baina, lehenengoan pixka bat txikiagoak dira Mari Matrakak eta besteetan zuen adinekoak, dutxe gora bera. Eta abentura pilo bat bizitzen dituzte. Eta hori, eta bosgarren liburua, oraindik kalean ez dago, baina nahi bauzuen nik nire ordenagailuan badaukat. Ze, nik idatzi dut eta ikusi ditut Josuk egindako marrazkiak, eta liburua digitalean badaukat. Así que erakutsiko dizuet, bale? Gustoko duzuen. Hemen dago, hau izango da bosgarren liburuaren tituloa. Txantxa gutxi. Ikusten duzue, pixoialarekin jantzita Mari Matrakak. Hau primizia erabatekoa da, Primizia da, dakizunean zerbait beste inork ez dakiena. Eta inork ez daki, liburuaren editoreak, Josuk, nik, baina oso jende gutxik daki liburu hau laster aterako dela.
Eta orain erakutsiko dizuet baita ere, 5. liburu honetan, agertzen dian personai berriak, begira. Zer majoak diren, zer jatorrak. Mutiko hau, hemen ikusten duzuena, hau Omar da, personai berria. Eta oso laguna da, Marimatrakena. Eta hau da Ju, beste lagun bat. Eta ipuin berri hauetan agertuko dira biak. Así que, bitartean, nahi baduzue, joan besteak irakurtzen. Hau dira, 5. liburu horretan agertuko dira ipuina ikusten duzue, Marimatrakak 5. Eta hori dira, liburu horretan agertuko dian ipuin berriak. Izotxoak eta pisoialak eta Osaba zirikatzailea. Espero dut hori, kuarentena honetan, pizkat irakurtzen egotea, Marimatrakak edo beste libururen bat, eta oso ona da baita ere, idaztea. Hola, sentitzen duzuena, imaginatzen duzuena, aprobetxatu dezakezue garai hau, horretaz idazteko, bale? Espero dut oso laster zuekin egon ahal izatea. Zaindu asko eta ondo pasatu, musu handi bat.